Asteazkenean 1832 PCR eta antigenoen froga egin dira Nafarroan eta 3,6ak positibo eman dute. 76 COVID kasu berri erregistratu dira eta egunetik egunera goratzen ari da kutsadura, pixkanaka bada ere baitere positibo tasa. Atzokoan 8 kasu erregistratu dira Arrotxapean, Atarrabian 7, Baltierran 6 eta Sanduzelaien 4, Iruna kasurekin Zizur nagusia, Buztintxuri eta Barañain. Bestetik azken 24 ordutan 71 ikasle sartu dira konfinamenduan egun, 487 ikasle daude bakartuta Nafarroko sare publikoko eta pribatuko haur eta lehen hezkuntzako ikasle guztien artean 0,69. Ikasgelei dagokionez 16 ikastetxetako 25 daude bakartuta, ikasle guztien artean 0,72. Azken ordutan konfinamenduan sartu diren ikasleak hauek dira. Iruñeko Buztintxuri ikastetxeko lehen hezkuntzako 4. mailako 24 ikasle, Patxi Larraintzar ikastetxeko lehen hezkuntzako 6. mailako 23 ikasle, eta Iruñako Biurdana DBH-ko eta DBH 2. mailako 24 ikasle.